Tornaliako Pulpo Futurreko estanean gaude eta elukadura osasungarrian egiten ari garen ikerketekin lortutako adibide batzuk erakusteko etorri gara ona. Elikadura osasungarrian egiten ditugun ikerketekin bi helburu nagusi dauzkagu. Lehenengoa elikagaigintzako enpresen lehiakortasuna hobetzea da eta bestalde pertsonen bizikalitatea hobetzea. Horretarako prozesu jasangarrien bidez prozesu fisiko-kimiko eta bioteknologiko jasangarrien bidez, etorkizuneko osagaiak eta elikagaiak lortzen ditugu. Hona, sei adibide ekarri ditugu, kontsumitzaileen beharrak betetzeko moldatuak eta onuragarria direnak, eta zuek hauek ikustera etortzeko egomiretzen zaituztegu.